Bueno, kaixo, arratsalde on danoi, eta ongi etorri Lurretxuko liburutegira. Bueno, ja ez dakit lekurik libre dagoen, etorri beharko denak etorri gera, eta hasi ingo gera. Gaur zertarako bildu gera hemen? Bildu gera Gabonetako Krisma eta idazlan lehiaketaren sari banaketa ekitaldia egiteko. Hemen dabe saridunak ia lehenengo hilaratan, zuen saria jasotzera. Eta bueno, hasiko gera Krisma lehiaketarekin. Gurekin dauzkagu Maialen Fidalgo Lurretxuko zinegozia eta Nerea Arrasti, Zumarrako zinegozia, beraiek lagunduko digute saria banatzen. Eta besterik gabe, hasiko gera pixkate txandan, maila bakoitzak aipatzen eta sari zeintzuk izan diran. Bueno, Krisma lehiaketarekin hasiko gera lehenbizi, hemen 3 maila bereizi dira. A mailan, txikienen mailan, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu dute parte, B mailan lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek eta D mailan, maila nagusian, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Kasu honetan, guztira 279 aurkeztu dira, eta epaimaiak, hain zuzen Laura Zendoiak eta Irati Maiok, arte ederretako eskolako irakaslea dira biak, eta bueno, Krisma eta olako arte plastikoetan adituak, eta beraiek aukera dituzte irabazleak. Orduan, A mailan, lehen hezkuntzako, lehenengo eta 2. mailetako aurren saio horretan, 119 Krisma guztira, eta 3. saria Ruben Vázquez Redondok lortu du. Zuretzako, hemen egongo da diploma, Ruben Vázquez, eta saria ere bai. Orduan, etorri una erdikaldera, eskertuko digu, Urrola Telebistak. 2. saria Krisma lehiaketako txikiren mailan, Aimar Bizuete Aldanondok irabazi du. Zuzea? Venga, batorri gora. Zuretzako baitaren. Eta maila horretan irabazlea lehenengo saria Ekain Mateos Soraluzek irabazi du. Benetan Krisma politia aurkeztu du lehiaketara, eta 3. saria irabazi du Maialen Ruedak. Kasu honetan, maila honetan 79 aurkeztu dira, eta horien artean 3. honena edo Maialenen Krisma izan da. 2. saria Rocío Vázquez Redondok irabazi du. Esan bezala, 3. eta 4. eta maila horretan irabazlea, erdiko mailan esan dezagun, Malen Ormazabal Gabirondo izan da. Krismarik honena, 71 Krisma aurkeztu dira hemen, eta 3. saria Iago Valenciaga Peñak irabazi du. Bigarren saria maila horretan, Ane Bengoetxea Berasategik irabazi du. Hortxe bere diploma. Eta maila nagusian irabazle, Alaine Romero izan da. Diploma eta erregaloa nola ez. Lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek hartu dute parte maila txikienen mailan edo, eta lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek B mailan edo maila nagusian. Orduan guztira, txikienen mailan 257 idazlan aukeratu dira, eta maila nagusian 215 aurkeztu dira. Orduan hor, epaimaiak jarri ditu lauar batzuk, aukeraketa bat egin da lehenengo lan guztien artean, honenak edo, 31 lan aurre hautatu dira maila txikienen mailan, eta 28 handien mailan, eta hortik egin da gero beste kriba bat, eta holaxe saionak aukeratu arte egia esan, maila oso altua izan da, idazlan lehiaketan aurten, eta benetan zaila izan da, sariak hori eman erabakitzea, hori aipatu beharra dago. Orduan, txikienen mailan, gaia, ematezan gai bat idazlan idazteko, eta gaia zan, egun hartan gauza oso garrantzitsu bat ikasi nuen. Eta gai horren inguruan egin behar zan idazlana. Gabunen aitzakian, edo, bintzat gai hori hartuta abia puntu bezala. Orduan, 3. saria, Alba Pérez Akostak irabazi du. Eta bere idazlanaren izenburua, Neguko istripua, izan da. 2. saria txikinen mailan, Laia Aranburu Alvarezek irabazi du. Eta txikinen mailan irabazlea, Aster Iglesias Fincias izan da. Esan dugu gaia, egun hartan gauza oso garrantzitsu bat ikasi nuen. Pasa gaitezen maila nagusira, 5. eta 6. mailetako aurren saio hortara, guztira 215 idazlan aurkeztu dira, eta hemen ere gai bat zegoen abia puntu moduan. Gaia
gaiak horrela zioen. Une zailenetan ere ez da itxaropena galdu behar. Hori izan gaia, eta horren arira egin behar zari idazlana. Orduan, 3. saria, kasu honetan, Garazi Gede Intzak irabazi du. Esan beharra dago, maila nagusiko 3 idazlan hauen 2. saria, maila berean, Jon Arratibel Urkiolak irabazi du. Jonek ere oso idazlan ederra idatzi du, Abenduko Gau Beltzak. Baina, irabazea bakarra dago beti, eta kasu honetan, Teo Alvarez Artolazabalek irabazi du idazlan lehiaketa maila nagusian. Bizitza berria izeneko idazlana, gehien bat. Ez du akta, daukazu? Baukez.